Arratsaldeon berriz ere, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Getxotik, Getxoko 44. Ikurrina izango dugu jokoan, Euskola Biligako 20. Edizio honetan, 9. jardunaldia dugu, eta zailkapena horrela da orain arteko 8 estropaden ostean. Hondarribia lidertzan 88 puntu, 3 jardunaldi irabazita, Donostiarrak 2 puntu gutxiago, 2 garaipen, Urdaibai 83 puntu, 2 garaipen baita ere, laugarren Orio 78rekin eta jardunaldi bat irabazita, hain zuzen lehenengoa Bilboko ikurrina. Gero Kaiku, Zierbena, Getaria eta Santurtzi hauek bigarren txandan arituko dira, eta lehenengo txandan Lekitxarra, Kabo, Ares eta Ondarroa bekaldean ere, bost arraun elkarte ditugu hor meia oso oso zorrotza beteko dutelarik mailari eutxi alizateko. Lehen kaletik Ares arituko da, Ondarroa bigarrenetik, hirugarrenetik Kabo da Cruz, laugarrenetik Lekitxarra, ontziak epaileen agindutara, nik uste epaileegi adanik emango dietela dira batean abisua bakoitza bere kalera joateko. Eta goazen behar bada Ibon Eskifaiak aurkestera. Hori da, lehenbiziko kaletik. Hori da, Ares. Hori da, eta gutxi ikutu du, badakigu pasaden astean usta oso nabildu zuela pela ezen taldeak, eta gaur aldaketak azkeneko estropararekin alderatuta, bi, beti bezala Antonio Teixeiro aurrekalari lanetan, eta Bernardo Maiz, Pabor espaldan, egiturari pela ezen trenatzaileak eutxe egin dio. Liga ziratik, eta gero komentatuko dugu, hor Eloi Meizoso kokatu da bosgarren tostan eta pela ez orain estriborretik espaldan. Bueno, goazen hemen ondarrutarrekin eta albistea da Aitzolelu errekuperatuta Ababorretik ari dela orain eta Ugaitzelu hirugarren tostan estriborretik eta patroia ere hori da, gaur Genaro Zelaia Inigo Larrinaga geratu da lehorrean eta esan duzu Miguel Ugaitzelu etorri da hirugarren tosta estriborrera, beraz Daniel Aristimuño gaur lehorrean geratu dena. Hemen Kabo da Cruzen, kane da, estropadakin eta nebitzen dena gau kanpoan, eta esan daiteke, Galiziako txapeldun ere izan zirela astelenean, eta nolabait azken asteburuko ba, egitura hori, Eskifaiaren egitura, mantendu egin duela Gustavo Vazquez. Horren adierazgarri nabarmena izaten da Benigno Lojoren kokapena, bosgarren tosta estriborrean dabil, eta gaur, bueno, azkeneko estropada referentzia eta tartu da, Marco Antonio Silva, bosgarren tosta baborrean, aurrekalari Nicolas Boubeta eta Damian González, estribor bueno, espalda. Bueno, takoazen Lekitxararekin dide batean, hemen Murphy eta Robles ababorretik asteak, eta Zatika eta Urtu eta ere bai istriborretik. Hori da, Zatika tarren artean, Aimar irugarrenean, Markel laugarrengoa, beti bezala, eta estribor espaldan sartu dena, Aritz Urtu eta. Lehen aipatu dugu, Mikel, sarrerakoan, urak 7:20 gutxi inguruan buelta emango duela, eta niretzat, gakoetako bat, gero Santurtzi joango da bigarren txandan, haizeak behera, noiz joko duen, noiz hasiko den, haize aldaketa, eta normalena, haizeak behera egingo du, uneren batean. Ea ba. Kokatzen ari dira, baina oraindik Kabo eta Ondarro bakarri daude ondo, ematen du Raskado gorputza luzatu beharra izan du, hor bere estatxa hartzeko, hartu du, eta Iñaki Goikoetxea xaguak ere, azkenengo kaletik, laugarren kaletik, hartu eta prest. Dena, lanerako pronto. Eta hemen askorik ez, baina deigarri egintzen nadetagirrek esan diona sarari, eh? Errepunpa dagoela eta urak zikintxeago badaude hemen, laugarren kalera. Bandera txuria, atera dute, baina berriz ere bai atzeruntz joan da eta posizio hori zuzendu behar dute. Aize honekin aurreko arraunlariak hiru bost mutil abantean. Orain ari dira. Mira, atzerantz orain, bai. Ares. Hori da. Begira, Baborra kontaruko Baborra begira, abantean. Bai, Kaboren txupa dago, bai, pixka bat atzeratuta, ea orain. Uf, orain tiroak izango bidea hemen. Hor nun baita, ondo daude, bandera txuria. Ares, Andorru, Kabo, Lekitxarra, atención. Bai! Semáforoa berde jarri, eta ekin diote lanari, ea ba. Asko dago hemen jokoan, Ibon, asko ikusentzuleok, hemendik aurrera broma gutxi, arraunelkarte hauentzat, berandu heldu zareten hoi, gogoratu hemendik aurrerako estropada guztiak, feko playoffa saiesteko ari diren entzat, itxasoan izango direla. Eta falta den
Ibai Zabaleko azken estropada da, beste referentea, el Corte Inglés bandera, baina beste denak itxasoan jokatuko dira, beraz, ligak beste tankera bat izango du dudarik gabe urrengo aste hauetan. Eta komentari bat egin nahi, Mikel, pasaden astean badakigu hemen txondon izan ginen, Ibai Zabalen eta kaleen artean diferentziak eta bat, baina itxasoan ere, badira eta begiratu bestela, astelenean zer gertatu zen, Lekeitio. Bueno, bihar goazara berriro. Hori da. Koefiziente handia gorekin, eh? Hori da. Koefiziente handia gorekin. Zera gizan dugu, azte honetan ozer zaldei, poste honetan atxe izan ginen, Lekeitio honetan antzematen dela, bueno, urak bizitzen ari dira, eta beraiek, ere muen bertan hori antzematen dela. Hor, goikotxa esagua, laugarren kalean Lekeitio. Akurtuta patroiak, eh? Goita masas pipala terdian Lekeitiarra. Ataca el hombro. Ataca el hombro. El sitio. Cabo co corría Félix Duarte patrón la neta. En un segundo, Estamos en un segundo las tres, Sigue Lekeitio nosotros son Darroa. Vámonos. Es buena, es buena. Goita me son chipalada en cabo. Sigue acabando. Menos Darro Tarra. Zela ia patroia. Oiek ekipo! Segi! Oita mazazpi palata erdia. Erritmo altuak dira, aiziaren aurka joateko, erritmo altuak dira. Ba! Ezi goro aiziai! Ondarru tarrak. Estropadaren buruan kokatu dira. Kabori bat, Lekeitiarra bira, ares lau segundoko atzera penarekin. Hor pista bat eman diogu zelaiak, eh? Estriborrek aiziari. Horrek esan nahi du aizia zuzen, baina estriborretik bezala sartzen dela, eh? 19 kilometro orduko oraintxe bertan ez zen. Hemen raskado, makurtuta. Goita masi palada. Gogoratu zelkapena, bakatu du. Ba, ez eta lehen joan, patroiaren arran luzeak hor garbi ikusien dugu. Egurrezko taborta ikeragarri luzea duela. Begira, begira, aizean ondik sartzen den, lehen. Zelaiari entzun diogu, estriborre garbi aizea hortik sartzen duketa, eh? Eta horrek usten da garbi, nola? Zuzen zamar, baina estriborretik bezala. Hori gero, buelta hartu eta batez ere laugarren luzean garrantzitsua izan daiteke. Kabo eta Ondarroa. Kabo Galiziako txapelduna. Lekeitiarra pira. Kabo seguido. Ares, iru segundo. Lekeitio se queda con toda, eh? Vámonos! Bueno, tanketik Javier Saianz. Estriborretik goimailako arraunlaria. Joan zen urtean Santurtziko soteran titular peto-peto-petoa. Ares argi, Mikel, lau segundu galduta buruarekiko, Ares. Lehenbiziko kale hau etzait obea iruditzen joateko, etortzeko izan daiteke, joateko etzait iruditzen. Korrontia horreindik apurtxo bat durant. Gero zuretza lagungarri dena, orain. Hori da, orain aurka, orain aurka. Lau segundutan hori bai, mantentzen da. Tarte hori, beste 250 metro, kanpoko balizetara iristeko. Bizi ondaro arraunean, hogeita mazazki paladan, izaren aurka. Ea ba. Polita doa, oso horrekatu da lehia. Begira branka horiek, Lekeitiarra ere. Zenbat balio duen orain ziago hau batek, Izate baterako, kabo kondarroak Lekeitiarrari, atriazko beste pare bat segundu, hautsi egingo lukete, Lekeitiarra sartu egingo litzateke. Trañeri bat atera diote, egoneko, Kabo eta ondarroa Lekeitiarrari. Hiru segundutan dira, Oraindik maniobrak egin behar dira, gero bueltako luzeak, asko dago jokoa. Nik uste dut ondarra baten jotzen duela, aurten pixka bat goraxiago, Mikel Pingarren txandan edo beste sentsazio batzuk ari da ematen, arazo asko esan ditu, erraztik. Begira, Kabo joan eginda, Kabo pasa eginda. Bai. Ondarroa... Bostero sortzi. Ea orain etorreran. Ondarro tarrentzat boste eta amar, Lekeitiarrari boste eta amaika, Aresi boste eta amabi. Hoie denborak, iru segunduko tartean, maniobran, eta orain Kabok ondarroari bat, digarren luzearen hasieran, gauzak ez tira aldatu.
Lekitzarra dira, Ares ez segundu txoga galdu du orain, Laura. Bat gehiago. Hogeita bi konfada oraintxe bertan haizeak. Orain haizea lagungarri izan daiteke. Bai, bai. Beti diot itxas gizon veteranoek zer esaten duten, ez? Haizeak eman baino gehiago, kendu. Xagua hor, espitik, piztuta. Raskado trapaldore igota. Eta begira, Lekitzarra bi segundura jarri da, eh? Estropada aztertzen badugu eta zelkapen nagusia nola dagoen ikusten badugu, momentu honetan, Ares dabil kinkalarrian, lau bost segunduko atzerapenarekin, eta Ondarroa bigarren tokian, bakarrik geratuko litzateke, noski, beste txandak ikusi behar ditugu, eta hauen aurkari bat behintzat zuzena Santurtzi, zelkapenan zortzigarren postuan da, hogeita amabirekin, baina zortzigarrena Santurtzi, eta azkena Ondarroa, eta Ares azkena aurrekoaren artean, bakarrik sei puntu daude. Segira, Kabo eta Ondarroa nahiko alkarren gainean, Kabo pixka bat etorri da estriborrera, Aiziak, aiziak bultatuta. Bai, bai, bai. Ares bera ere, bai, danak. Baina argi, eh? Argi gorri Ares entzatik. Bitrañeru Ares sufritzen ari da. Eta hor, urazalean ikusten da, eh? Urdin tonalitate, urdin tonu ezberdinak, eh? Aiziak gune denetan ez duela berdin jotzen. Argi Ondarroa, argi Ondarroa. Ondarroa eta Kabo, Ondarrutarrak segundutxo bat aurretik kokatuta. Hor dira, zelaiaren aginduten. Maten du, estropada hausteko zorian dela, ez? Ondarroa eta Kabo aurretik eta Lekitzarra eta Ares atzera zehago. Nik muga hor jartzen du, alegia. Treneru batek, bost segundo galtzen dituenean, lau ere arriskutsua, bost galtzen dituenean, nekez ematen dio, egoerari, bueltaz, ez baldin badan, ekel, lantzagiro hondi, horietak hori, gaur ez da, halako hori. Edo pasaden astean bezalaxe, herrioan kale bat, joateko nabarmen okerragoa bestea baino. 6 metrora bigarren kalean. Ai, epaileak berriz ere lana baditu. Sartu da orain, Kabo bere kalean. Ondarroa eta Kabo, atzetik Lekitzarra eta Ares. Eta estropada jarraitzen, seguru, erne-erne, beroketa egiten bai, baina estropada jarraitzen ere bai. Santurtzi. Santurtziarrak. Lehenbiziko kaleti joango da gero. Mikel Portula Rumeren talde. Kontrolpean darama egoera. Bai. Badaki zerak, Kaboko patroiak badaki bere kalean dagoela. Ondarrokoak ere bai, bere horretan. Azkenengo luzean beste kontu bat izango dugu berba, ez? Baina orain goletan ziaboga egin beharra dago eta azken laru metroak lan erditara iristeko. Egira, zelaia trampaldore igota, eh? Olatu pixka bat, izango da. Metro erdikoa iragarrita genuen, une honetan buiak 0,3 markatzen dizkigu hor, anteia buiak. Eta azken 300 metro hauetan gauzak oso gutxi aldatu dira, behar bada Lekitzarrak eta Aresek beste segundu bat gehiago galdu dutela. Eta Ondarroa ikeragarri ongi ikusten dut, eh? Bai. Jarri lote irueka, erabat asentatuta hor, eh? Hankeko tosta horretan. Ondoren Mikel Pineda eta David Fernandez. Bai, aipagarria da berriro istriborrera bueltatu dela errazti. Eta ugaitze lubera ere, balaugaren tostan ibilita agaborretik, orain berriro istriborre hori indartzeko ekarri du. Horren iruditzen zait zelaia pixka bat zabaltzen ari dela, eh? Maniobra hobeto etorreko zaio Kabori Ondarroari baino. Ea ba. Sigue que nos metemos ahora de vuelta. Sigue, ba. Bai, zelaia guain ni... Piskat iriki. Bai, eta irikitzen, bai, ala irikitzen. Arostegi prest. Eta Arostegi oso lan tina egin beharko du maniobra honetan, bai? Ongi da bila urten, eh? Ongi da bila ez. Ondo. Eziak tira egiten du, ona ziago gaunda rutarrena. Bai, amar 0-2. Kabok amar 0-4. Lekitzarrak amar eta bederatzi. Eta aresi ere amar 0-9, baina uste du Lekitzarra tosta pare bat azkarra goar, atera dela, irugarren luzearen hasiera.
Ondarroa eta Kabo orain parea. Estropa derdia egin eta hortxe burrukan segundu bat hartu ezinik, ez? Errenta lortu ezinik. Hau pentsatuko dute, egunero horrela bukatzen badugu, salbatuta gaude. Bai, bai, bai. Bilagatzen baditugu hor zuloan. Demora garen itzen. Beitu zeu fada, eh? Bai, 19 bai, bai, kilometro eta orain aurrez aurre dute. Hori xaren itzen pegiratzen. Eolon indarro. Dekel behira, eh? Ondarroa lehenbiziko luzean, 5 minutu eta 10 segundu behar izan ditu. Eta etortzeko barruan, 4 minutu eta 42 segundu. Eh? Aizia handia. Kabo berriro aurretik kokatu da, begira, segundu txobat bi. Bigarren ere bai. Goita mazai pala dan, ubera, osta, osta pasatz. Hey, eso es, eso es. Aquí no te seigo, donde hay que fundir. Hey, Ares asko galtzen, eh? Sortzi segunduko galera. Hola, arraunaren luzerari arraunketa nola galtzen dira. Eh? Akekoaren lanetako bat horitxe izaten, luzera hori markatu ez erretu da. Ze lekutara iritsi behar duten gainerako, eh? Atakera eta atzera. Atzen bat zen da, eh? Helikoterak ematen egon erreferentzian Kaboko gorrien momentu honori. Bai, baina orain oso urrun ikusten ditu Kabo eta Ondarroa. Eta ni parez joan den pixka bat estribolera, edo Ondarroa baborren atorri. Iketena. Hori txari eskatzen, Kabo ko patroia, eh? Orain, orain, erasoa, ikusi du, ikusi du horre Ondarrutarren ez dut esango patxalaldea, baina momentu hori bintzat haien aldekoa dela eta traineru bat hartu dute. Hay potencial aquí, ¿eh? Noski, asko pentsatzen genuen hori, liga hasi zenean, Kabok bazuela hor plantilla polita, baina gauzak okertzen dira, emaitza txara pilatzen dira hasieran, urduritasuna nagusitzen da, Orioko eta askotan denboraldi guztia da karaletik, abordaiarena, bost puntu izan ziren, no? Petxe zazu nola oken orain Kabo bost puntu zenduta, azkena. Eduardo, pa! Bai! Erne, lekitxarrea sufritzen bai asko, eskarezeka errapatu egin. Horita hasi pala tardian. Beste segundo ondaro hori. Haizea hogeita lau kilometrora joan da, eh? Haize honi aurre egiteko eta orain patioa behar dira, indarra eta behar bat alde horretatik Kabo gaitasun gehiago erakutsi. Idu, bitu, bosgarren segundo ondarrutarren. Tenak luze honetan. Gero garrantzitsua, haizearen aurka eta urak hain astuak daudenean, baita ulti mugiko horrean ere. Garbi ateratzea pala, horre. Erreste parrazak ez dago ibiltzeri, eh? Aizu, eta Ondarroa eta Lekitxarren artean argi. Hiru segundo, bai, bai. Ondarroa sufritzen ari da luze honetan. Bai, bai. 10 segundo, Ondarroa eta Lekitxarren artean. Ogoita ma, bostentzun aldizu Kaboko patroia. Haike fundirlos egin ez. 6 segundo. Bai, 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 bai. Orain, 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 bai. Kontuan hartu behar da gainera, Ondarroa kobetu egin duela maniobra, eta aurretik irten dela. Baina proportzioan Ondarroa Lekitxarra eta Aresekin ere galtzen ari da, eh? Erortzen ari da, bai, erortzen ari da. Une kritikoa iruditan ikusten dugun eskifaia gintzat, eh? Direkto! Direkto! Iruro metro oraindik, eh? Balizara iristeko. Eta horrelako momentutan, Mikel, beti esaten dugu treneruan isilik joatea komeni dela eta bar, baina lidertzak asko balio du, eh? Trantzaleak edo pixu espezifiko asko duen norbaitek, benga, zerbait eskatzen. Vámonos lani amplio, vámonos amplio! Sortzi segundo, nora, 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 lekitxarra kanera, torri zai honda hori. Bai. Sigue barriendo, eh? Sigue barriendo, eh? Queremos soñar en Francia, chavales, eh? Queremos soñar en Francia, eh? Vamos a pintar, Roberto, eh? Ordo Roberto, Sekri, Juli, Zaianz eta Abuin, erritmoa markatuz. Damian! Honek ere markatzen du, errelebo bat, kuadrilla honetan. Patroiak osatzen ari da, ezagutu, bere hotxaren tonuan. Dos, ataka boia kontu! Amar segundu, luze bakar batera. Bai! Hola, bukatu behia. Garroa orain oso momentu gogorra pasatzen, lekitxarra gainean. Ataka! Kabo gainera Ondarroari kalea irabazi dio, hori ere bai, azkeneko luzerako. Nahi duena egiteko.
Baborrera de Ostriborren. Hor, dagoeneko. Hau eta prest. Oso azkarra ziago. Amabost eta hogeita maika. Vámonos! Ahora. Sartzen lekitxarra pera aurretik, eh? Bai. Eta Ares ere ez da hortxe da. Ares ere hortxe da. Amabost eta berrogeita bi hartu diete Ondarroa eta Lekitxarari. Aresi amabost eta berrogeita lau. Hor, Mikel, litekena da. Eta guztakigu, esate baterako. Neurri kontuetan ere, taineru batzuk. Neurri batzuekin gehiago sufritzea. Kanporantza izanen kontra, barruratz bat. Hori ere bai, aldagai asko daude, geuk barruko eta ez dakizkigunak. Ea orain, joera zein. Begira Lekitxarra bigarren kokatu da. Bihar Lekitxarra gogoratu etxeko estropada dutela. Gaur adibidez Kepa Aginaga, Patxi Bilbao, Aitor Etxebarria, ordezkoen tostan utzi ditu. Bihar etxean izango dira Lekitxarra. Goita mazazpi baladan Lekitxarra, Ondarroa laugarren. Kabo Lekitxarari amar, abiadura berean datoz luze honetan Kabo eta Lekitxarra. Ondarroak ere gora erritmoa, eh? Goita mazazpi baladan dagoeneko. Nik uste dut, Lekitxarra golatu hartu duela. Bai. Ondarroak eta Aresek koskatxo bat, ontzi erdi bat galduta dute. Nora ote datoz, iruditzen zait pixka bat denak, eta begi kolpezari naiz. Estriborrela datozela esango dut. Baina ez gehiegi, eh? Pixka bat bai, baina... Horain metro asko dituzte, ia mila metro, beratzi honda berroita, ba. Igarren posturako dagoen burruka hori ikaragarria da gaur. Kabok hanka egin du, Kabok orain erlojupeko lan egin behar du. Al izan ezkero, gero arituko den Santurtziren denbora hobetzeko eta konfiantza pixka bat hartzeko eta bihar bigarren txandan aritzeko aukera urriago dute horrek. Zer den kirola, Mikel? Orain, asko eta asko, orain. Jota, jota datozen gorputzak. Hilda, estropalariak, arrolariak. Segi egin behar, eh? Estibor horri! Hor da antiguako ama. Arrolari horien kiarrak eta azido laktikoak eta bihotak eta... Guzturak eratuko eta segi egin behar. Hala, Lekitxo nola etorri da, nabarmen Estriborrera. Hori eskatuko dio, txaguari. Eta Kabo ere bai, eh? Kabo ere kaletik, baina lugara etorri eta. Bueno, Ondarroaren berpiztu aldia. Ui, begira. Dena beharko dute, dena beharko dute egoerari buelta amatuko. Horren, aize ufada, alde, eh? Txaro! Txaio batua! Aizearen alde eta eskuak eskarratera behar dira, eh? Hor palari gutxi gara. Hautak arde Lekitxarra, ze burruka. Bi herrien artean dagoen zerarekin gainera, epikearekin eta zera historiko horrekin. Bueno, baina azken urte hauetan erakutsi dute elkar laguntzeko garaian ere gai direla. Ondarrutarek istripu utzi, Lekitxarren lagundu. Emakume entrainerua horkilikolo, elkartu eta bat atera. Bueno, baina bai, beti auzokoen artean tarteka elkarri mokoka. Hauxe, hauxe! Atera bota! Kabok luze honetan ezin du tarte auditu, eh? Kabok egin duen zulo hori, irugarren luzean egin du. Ara, Ondarroa. Horain igo dute erritmoa. Zenek asmatzen duen, azkeneko igoera horrekin, igoera ez da bakarrik erritmoa sarritzea, eh? Bukaerari eskentzia ere bai. Eta Ares, erakusten ari da, ez dagoela hilda. Ares txanda osoan gabi lorratzetik, baina ez da erori. Ez da erori. Erori ari nahi sufritzen, eh? Ikusirik, mutu horien alegina. Noizko bukatu, eh? Noizko bukatu luzea. Baina, kabote tosta pare bat bintzat hartu dizkio, eh? Lekitxarrari. Ze burruka, Lekitxarra eta Ares pare-parean. Puntu triste batek duen garrantziarekin hauen artean. Nola, segundo batean hiru ontzia. Hiru, da. Argi bukaera honi. Hemen da Kabo. Eta hor ze, Ondarro eta Lekitxoen artean, nahiko atarte. Kabo aurretik, garbi. Bigarren posturako dago burruka. Ares, esango nuke laugarren dela. Hor da Kabo. Bai, Kabo. Hogei eta hogei tabi.
Ondarroa. Ondarroa bigarren da. Ondarroa. Ondarroa. Lekitxarra. Abiadura handian datoz galiziarrak. Ondarroa, bai. Lekitxarra. Ondarroa, Lekitxarra eta Ares. Bueno. Hogei eta hogeita bi, Cabo da Cruzentzat. Hogei eta hogeita amaika ondarrutarrentzat. Hogei, hogeita amairu, 0-7 Lekitxarrak eta Aresek. Hogei, hogeita amairu, 66. Segundu erditxo bat Lekitxarrak Aresi, baina zein garrantzitsua. Iragarkiak jaun andreok eta bere ala bigarren txandan lehen kaletik Santurtzi. Jarraian bigarrenetik Getari, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Zierbena. Orain, Merkatal, Aholkuak. Arratsaldeon berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Getxoko 44. Ikurrina dugu jokoan, eta lehen txanda Kabok irabazi du. 20 minutu eta 21 segundo, Ondarroa 9 segundora heldu da, Lekitxarra 10ra eta Ares 11ra, eta garailekin da, ordezkari batekin, Sara Gandara lankide. Felix Duarte, patroiarekin nago, parabén, zorionak, Felix. Muchas gracias. Bueno, ¿qué ha pasado en ese tercer largo? Hemos roto la regata. Se nos puso de cara, salimos, creo que sí, miramos bien, no sé cómo se verá después desde tierra, pero bueno, creo que miramos bien, le comimos a Ondarroa y le metimos en el tercer largo a romper la regata y es verdad que nos salió maravilloso. Sí, la verdad es que Ondarroa se ha plantado cara hasta ese tercer largo, ¿verdad? Sí, cuando vi la regata en el primer largo y le aguantábamos, pensé que ya nos iría mucho más fácil el segundo y el final de regata, pero bueno, lo hicieron mejor que nosotros en el segundo largo, nos pasaron y bueno, hubo que pelear, aguantamos y lo pudimos remontar en el tercer largo. Félix, cuéntanos acerca de las condiciones, corriente, viento... Las condiciones, pues no sabría qué decirte, veníamos aquí un poco a ciegas, y nada, era ver qué nos encontrábamos, vinimos antes con la motora, salimos a mirar cómo estaba el campo, y bueno, así que llegamos adentro del campo, vi la calle 1 y dije que no la quería ni de coña, por suerte no nos tocó, y nada, nos tocó la 3, creo que para salir nos vino mucho mejor, y después Dios dirá, en las tandas buenas, el que gane dirá que su calle era la buena, y el que pierda dirá que era la mala, así que... como en todo. Está siendo una semana bastante buena para vosotros, ¿eh? Campeones gallegos, hoy ganáis esta tanda, ¿qué me decías? Que no estabais muertos, ¿no? No, los que nos daban por muertos, bueno, pues aquí seguimos y seguiremos, y mientras vengan estos resultados, pues perfecto, y si nos vienen resultados malos, pues aguantarlos como hicimos hasta ahora, y para arriba, siempre para arriba. Es que recasco, para Ben Soriona. Muchas gracias. Cabo Coaposis, Félix Duarte, patroiaren hitzak izan dira. Gogoratu orain, Santurtzi lehen kaletik bigarren txandan, bigarrenetik Getaria, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Zierbena, eta goazen eskifaiak aurkestera, lehen kaletik arituko da Santurtzi eta Mikel Portularrume Paurra, gaur Arrobiko 6 izango ditu lanean, beste Eneko González ere hortxe duelako, ba, arraun luzearekin patroilanetan. Hori da, gaur patroilanetan Eneko González, horri ikusten da esate baterako ba estriborrean Andoni Gartzia hirugarren tosta hortan nolabait egonkortzen ari dela, Markel Elortzarekin batera, Txilak berriro ere jai, Mikel, Oskar Bidezek, Alexander Esteban etorri da, eta gero beste nobedadea edo, bosgarren tostan, egoin txausperekin batean, ba, Arrobiko beste bat, Endika Bizente, ba, gaur beste aukera bat izango duela. Bueno, bigarren kaletik Getariarrak eta Iker Etxabe, aurrekalari askotan, baina beste batzutan, hau ez da nobedadea, hanketik istriborretik gaur adibidez. Hori da, eta, bueno, Patxin Etxanitzek aurkai du, Jokin Iriak ez, nik uste dut lehenbiziko aldiz istribor espaldan, aurten, Iñaki Usen Baborretik. Uste dut, bigarren aldia duela. Bigarren aldu, bai? Mikel, bon, bai, ba, horixe. Eta gero, Baborretik istriborera Usin ekarri du Iñaki, bai? Hortxe gerri-gerrian, egon kortzen, Telaoz bosgarrenera, Jon Larrañaga hirugarrenean, azkeneko estropadetan, eta lehorrean gaur, ba, Josu San Sebastian. Asko errotatzen ari den plantilla da. Bai, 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 estropadak mutil guztientzat, eta Larrañagak aukera badu, entrenatzaileak orain, Getaria zazpigarren tokian da kokatuta. Eta goazen Kaikurekin, hemen Paskuali, eman dio hanketik konfiantza, azkenean... horri bili da, proba batzuk egiten, aukera ezberdinak izan ditu kortak, eta... hori da, eta gaur tosta lagun, Peña eta Praiz, hor Sorin bere ikusi genuen, ba horranketik Sorin bigarrengoan, eta iruditzen zait, Jose Luis, pixkanaka, ari dela, bere amairuko ez dakit, baina ari gara gauza ikusten, zurdura eta bizkarrezura, nondik nolan dijoan, bizkaitarra honetan.
Bueno, eta guazen zirbenarekin, Lazkano, patroilanetan, eta, bueno, ba, David Duranen kokapena ere, azpimarratzekoa gaur. Hori da, normalean estribo ranketik ibiltzen dena, bosgarrenera ekarri du, berriro ere Leandro Salvaño, bosgarrenean zerarako, Fernando Ruiz irugarrenera ekarria, eta, bueno, inolako izuztekorik gabeko amalaukoan nire ustez gaur, txapa zelortegik aukeratute itxasoratu duena. Bueno, zerkapenean Kaiku bosgarrena da, 42 puntu, 6garren Zierbena 48rekin, Getariak bat gutxiago eta 8garren Santurtzi 32rekin. Hiru lehenengo hiek leia batean daude eta Santurtzi zerkapeneko 8garrena beste batean. Niretzat garrantzitsua leiatila hau, Miguel, bai. Hori da, dagoeneko, nire ordularian, zazpiak, bueno, eta berroita gutxi jota, ura, bera azita, nabarmen, eta indarra, hartzen joango daura kontua da normalean mare aldaketak haize aldaketak ekartzen duela ez zait iruditzen haizeak zerbait utzi ote du ba, behar bada bai momentu hontan pixka bat ufada horiek behar bada jetxi dira 15 eta 16 kilometroan momentua bandera txuri arne Zierbena enfilatu gabe dago. Zierbena enfilatu gabe dago. Zierbena gene, enfilatu gabe. Ikustal duzu. Bai. Ababorrera. Jesus. Zetzaiti duizien, propio egindunik, eh? Ba, ez nuke esango, ez dela propio eginda, eh? Ba, behitu nola etorri den. Nola, ordea. Ba, nabarmen. Epaile ere hor da, tartean. Bai, baina, adibidez, Ibaizabaleko estropadan aurreko asteburuan ere gintzuen horrelako irtera bat, eh? Baina nabarmen, begira, abisua eman dio. Bueno, muga eta bandera. Adik, nola, Juan, irugarren kalera? Zuzen, Kaikuren ingurura. Bueno, ez dakit nahitea edo nahi gabe, baina begira, bi segundo atzetik, 40. Segundorako. Ez, nabarmen propio, Juan dira. Nahi gabeko aizan baditz, honezkeo zuzenduta, zegoen norabide hori, nahi ta. Hiru segunduko galera. Ea ba. Getaria eta Santurtzi. Lehenbiziko pikaletatik. Santurtzi gaur beste aukera izan dezake. Alegia. Erakusten ari den mailarekin, paurraren taldea. Beste gainontzekotan nahi, lehenbiziko txandan aritu diren, bueno, akoskateratzeko. Ba, haiekin konparatuz, erreferentzien jabe izango da. Eta beste bat, Mikel, begi zainez eta tarteka anemometroari begira, haizeak gora ez duegin. Ez. Gora ez duegin. Txanda hau azidenetik, hogeiti gora ez da pasa. Gero txanda bukaren ikusiko dugu, baina egin duena, irudipena daukat, bera egin duena. Hara. 9 metro baino gutxiago, Zierbena eta Kaikuren artean. Zierbena kaldu ditu, 2 segundu horiek eta horre onkortu da orain. Sigue equipo, sigue! Han Lazkano. Lehen txandako bataz besteko aizea, 17.7. Hemen Lazkano eta Zierbena. Eta neskekin 18, emezortzitik gora. 17. 17, ginduena, bera. Olatua sartzen. Bada zerbait hor beraz. Kaiku igon, Santurtzi da. Zerbena ibi. Zerbena segundu bat errekuperatu du. Karma gaur patroi. Den, azpil ditugu esatea. Audio dotore askoak eskainiko dizkigu gaur ere. Bai. Begira. Garmaren arrauna, lehen duarterena, taborta egurrezkoa luze-luzea, honek berriz taborta motz-motzaren. Kaiku aurretik. Hiru segundotan dira. Denak eta Santurtzi eta Zierbena izango lirateke tatuak gurutzatuta. Aizeari buruz ari gara gu, baina aizea bakarrik ez da eragin handia duena. Hemen ikusi behar da barruko indar hori, itxasora duen hori, eta nik uste dut hor badela nobedade bat, eh? Eta hau, ondarro eta kaboren mesedetarako da. Lekitxarra Kaikuren demoratan. Eta lekitxarra bere txandan, irugarena izan da, eta Kaiku hemen bere txandan, bigarrengo txandan. Aurrena doa, eta segundu bat izkorrago besterik ez, Kaiku lekitxarra bat. Apa horra. Eta horren tozta. Ego hitxa ospe, beste beteranoa. Eta horren Alexander Esteban.
Garai batean, Bai, bueno, hauek, karo, Castro elkarrekin, Miguel, 2006ko mesortzita berroi temeretziko hartan. Tosta ezberdinetan, bai. Uste dut, baina, amalauko ospetsu hartan. Kaikukiru getariari, Zierbena eta Santurtzi, Zierbena Laura, Santurtzi bostera. Eta esan daukaz bidu dipena kaiku kaskeneko amar bat egunetan edo takatekoak gora egin dute duen. Gora, gora. Jose Luis Ekastean zehar albiztegian eskenitako balkarrezketan garbi esan zuen. Zerbait asmatu behar dut oraindik beste hogei bat segundu irabaztea dela bere helburua. Beste hogei? Hogei asko bueno, dira, Kotxako horrezko txandaleo, begira, bera, arraunean, Mikel. Ba, arraunean erreparatu, Zeinen airoso ikusten zen, airoso ikusten zen dut. Begira, Bost Zierbenari, bost Getariari, sei Santurtziri. Ziago gehi buruz eta Amilibiaren ontzia eta hitz egiten ari ginen da bere aitola zanak esan dakoa, ekarri zuen gogora eta grazia handiarekin gara galdetu ziola Michelinen ontzia ikusita hori joan antxe, taberna atarian zaudela, zanobet zion. Aitona, hori ziago gaiteko ontzia proposa, eta aitona pixka pentsatu eta ega zanobet zion. Bai, baina aurrez aliatu inberda kanpora. Bai. Haiek egin dutena orain. Galaktikoen kaiku harrek egiten zuena, lehenengo luzean zaz, por segundu. Lepiziko luzea izateko. Zierbena errekuperatu da, Kabo! Ara, aurrekalaria, aurrekalariari errauna, eskerra kableari. Bela jo. Eta eman dio galanta. Oain kaskarrekoa. Zer eman dio kaskarrekoa. Kaskarrekoa, taldekideari. Bai. Horixe behartzen, unerik txarrenean. 5-0 lau, kaikuk, gero Kabo litzateke, 5-0 sortzi, eta Aresen denbora markatu du Santurtzik, 5 eta 12. Bai. Oso momentu kritikoan etorri da pekatu hori. Begira, Inigo Pelaiok. Bai. Hor, begira, jo duenean bali, eta orain, errekuperatzen zaiatu eskarrak kableari, eta presaren presaz, eman dio, bueno, sorbaldan, Mikel Pedrosari. Golpetxoa, bai. Uztuet gertatu zaiola, Mikel, arrauna sartu du ongi, eta treneruak baliza jo duenean, desorekatu eginda eta orduan atera zaio. Ba, Getaria 7 segundoko atzerapenarekin, Santurtzi 9ra. Kaiku, indartxu bat ikusten ari gara. Eta egoera kritikoan edo, Santurtzi unonetan sortzigarren litzateke. Eta Getaria bera, Aresen denbora markatzen ari da. Getaria, badakizue, altxorra eginda daude. Eta 7 puntu, 7. tokian. 15 puntu gehiago ditu, Santurtzik baino Getariak. Mikel, beste datu, Lehenbiziko ziagoan, kaikuk, Ondarroari esate bateako, 5. Eta une honetan, bat. Urak buelta eman du. Urak buelta eman du. Eta, bueno, nik dagoeneko lehenbiziko aldiz, suma dezakete, ikus dezakegu, ura indarra hartzen ari dela, eta handia. Bai. Argi dago. Eta hau ulertzeko koefizientera goaz. Bai. Harri-harri da. Hauek ez dira marea hilak. Hemen beste indar badago eta... Baina begira, aizea... Koefizienteak... Aizea erortzen ari da, baina korronteak indarra hartzen ari da. Indarra. Ikusten ez den hori. Bai. Bueno, Zierbena eta Getaria, 6 segunduko atzerapenarekin, Santurtzi 8. Ea da. Konparaketan, estropada puntu honetan, kaiku eta Ondarroa parekaturik izango berituzke. Honek esan nahi du, geroari begira eta 6. luzeon egin duen kontutan hartuz, Kaboren kronoa, lehen txandako garailearen kronoa, balio garri izan daitekela gaur, Kaboren zate puntu pare bageiago edo. Demoraldi guztietan urtero izaten da, egun... Zeharro alrebez, zailkapen hartu eta inolaz ere ulertzerik ez dagoen horietako bat. Eta horiek normalean Maria biziekin. Gaur ez gaude Maria bizi horietakoekin, baina ura mugitzen ari. Santurtzi hortzak istutu eta ezer hortzeko aleginean ari da. Baina txandako azkena da, esperotziteken bezala. Beno, baina Santurtzi orain dotore dator, Getariarekin eusten. Baina, konparaketan, luze honetan galera izango dute, eta ikusi beharko da.
Kaikuk lehen luzean ba, zierbenari bost, orain zazpi. Getariari sei, zazpi baita ere. Ondo, ondo ari dira Jose Luis Cortaren mutila. Guazen orain getariarekin. Gatza, gatza eskatzen du, eh? Oita masei palada. Lehen aldi Santurtzik amar segundoko atzerapen. Bueno, hemen txedira. Kokatzen dagoen egin. Eta iruna dizamar metro, lan erditan ziabuga egiteko. Hor, ondarroak amar 0-2 markatu du. Kaiku, abantaila politarekin dago. Hasieratik joan dira, branka astarte handiagoa lortu dute orain poparien baino. Mira, Iker Pascual bera. Nola segiko duten balizaren, baborrek abantean. Mira, praiz. Hor da Kaiku! Onda ziagoa. Amar 0-0. Orain arteko honena. Zierbena. Santurtzi eta Getaria no, nahiko parean da Santurtzi urrutiago ibilidea. Begira Santurtziren ziagoa. Hau bai. Bai, bai. Eta pasaden azten ere oso onak hartu zituen. Eh? Pekatuan goian egin du. Bai, kanpo kaldean. Ez ba, zain nuke ontzia azkarra bai. Giratzen azkeneko. Ondo irtetzen. Bai, bai, bai. Abiadurari galdu gabe nire ustez. Amar 0-0 Kaikuk. Gero Getariak txanda honetan amar 0-8, baina tartean Ondarroa eta Kabo. Zierbenak amar 0-9, Lekitxarrak eta Aresek eginiko denbora, eta Santurtzik amar minutu eta amaika segundu. Ba, niretzat datua honakoa da. Kaikuk lehenbiziko luzea osatzen, 5 minutu eta 4 segundu. Bigarren osatzen, 4 minutu eta 46 segundu. Alegia, aldeko aize hain bortitzonekin, 10 segundo bakarrik azkarrago egin du. Barrurantz, kanporantz baina. Alegia, ura berantz hasia dela. Ea luze honetan beraz. Santurtzi Aresen denboratan, Eta zirbena, 10 segundo galduta Kaikurekin konparaketa eginda, kontuan hartuz, Kaiku hirugarren kaletik ari dela eta Zirbena laugarrenetik. Psikologikoki hau kolpe bada Zirbenako entzat, Galipo entzat. Eta berriro ere prankaz, Kaiku dagoeneko bi segundo gehiago atera dizkie, generako txandak idei. Hor, etaria, ubera pasaz. Hortez de senele izaten da treniru ongi duen, garai batean azaburio ongiak eta usten zirenak. Askotan, arraunak horrelako ubera ondirik usten ez duenean da, bueno, azkar duan senele ere izaten da, eh? Ez dugu pentsatu behar arraunariak ez duela hori markatzen. Hor da, hor da. Una seizagirre, bere mutinak animatzen. Urrego aztean etxeko estropa da izango duze? Bai, hori zu. Urrego aztean ondarri bila. Eta igandearekin Getaria. Egira, Santurtziko patroia, trapaldore gota. Santurtzi Aresen denboretan, eta Lekitxarra segundu bat izkorra. Arraunean, ongi bortzatzei, ongi bukatu zen, ezen da ontzi hori, Kaiku ongi ari da, Amasaiterdi. Kabori, lehen txandako garainari lan erditan, iru segundu. Orain lau. Eta izea, amasei, amasazpi, amabost, bizen makiarekin ez dut ikusi. Aizeak egin duena, momentuaren datoa, hogeiti bera. Eman aldia hasi eskede hostik, egin duena behera. Eta esango nuke, Euskotren Ligako txandatik, bigarren, eskolabeleko bigarrena, antzemateko modua. Agoreko antzemateko modua. Ikusgai ea Santurtzikoren eusten dien, eh? Bai. Zierbena eta Getaria. Momentu txarra da, Santurtzikoren txat.
Getariak berriz, enbesteko koltsoia zabaldu ba, du. Sortxe estropadetan. Getariak egun txar bat baldin badu ere, ba, izu, aurrera. Aurrera. Adibidez, amaikaren izatzen Santurtziko ikurrilea. Bueno. Sige! Sortzi garen izatzen ez ez da. Bai, baina ustalia zora garria egina. Askotan esan duguna. Sakua beteta, ja. Sakua beteta. Sakua beteta eta margen handia. Kaikuk txandan, zierbenari 10 segundo. Konparaketan kabori iru. Kabok oso luze hona egindu iru garen. Ikaina. Mikel, zierbenaren lehenbiziko luzeko jokalde hori ez dut ulertu. Alegi, horren irugarrenean, ez delako, irugarren kalera. Ez da, Juan. Eta hasieran, hasierako txapan Juan dela bai, baina gero, luze osoan, Juan baita, hortzondoa garrita. Santurtzi erortzen ari da. 15 segundo txanda honetan, kaizurekin duen galera, eta lehen txandako azkena baino segundo bat gehiago erabiltzen ari da. Ares baino segundo bat gehiago. Eta haientzat, kaltegarria litzatekera zera da. Hor tartean, kokatuko direla, zelkapenan gora dauden ontzi batzuk. Adibidez, ba, Jaboren atzetik momentu ontan dira Zierbena, Getaria. Beste bi puntu dira, hor beko haientzat. Beno, pali zantira dagoeneko, eh? Bai, hor bertan dira. 15 eta 31 markatu du Cabo. Hortik era izango dira. Gomez Prest. Nola heldu, bai. Mira, mira, nola doblatu den arraun hori, eh? 15 eta 26. Egurreko balitz ezala doblatu da. Azier dena. Zierbena eta Getaria, Zierbena hirugarren behinbeineko zelkapenan Kaboren atzetik, Getaria laugarren Ondarroren aurretik, eta Santurtzi Aresen denborata. 15:44. Puntu garrantzitsua da hori, eh? Oso garrantzitsua, gogora ezagun nola izan den bukaera. Bukaera lehen txandan, sartu dira hor jarraian bi segundu eskaxetan, Ondarroa, Lekitxarra eta Ares. Horren, Santurtzi, Ondarroarekin bi segundo gehiago ditu, Lekitxarrarekin bi, Taresekin denbora berdinean. Hor dauzka Santurtzi horren, hiru urrezko puntu dauzka. Puntuak, bai, bai. Baina zure txanda nahi urruti zoazenean, burua hot mantentzea eta lana ongi egitea, ez da errexan. Zaila izaten da, baina hori, bueno, entrenatzaileak astean zehar, eta estropa daurreko itzaldian, eta hori lantzen da, gero unean, unean, ben. Bipingani jotik honezkero esan diote, eh? Begira Zierbena. Atzera goibili da Zierbena. Urrutia goibili da. Txanda honetan piztu egin dira. Eta konparaketan Cabo Kaikuren atzetik bai, baina segundu bakar batera. Eta azken Ziabogan bostera. Ea ba. Sekretari aldator estriborrera. Eri estriborrera esango nuke. Begira, treneruko, treneroaren enfilazioa, Getariarena eta Santurtzi ubera. Santurtzi ubera. Santurtzi ababorrera. Santurtzi ubera jarriko da. Bai, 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 bai. Uberaren bila. Hori da. Santurtzik egindu maniobra Getariaren atzetik hor kokatzeko. Ez da gaizki joan gor. Aukera nurrutitxo. Bai, baina galtzeko ezerrez, aukera berandu xamar, baina galtzeko ezerrez dauka. Azkena doa, txandan, eta bestela ere bai. Begira. Amairu galera izango luke zelkapen horretan Aresek bitxandak gurutzatuta eta Santurtzik 18. Pasaden astean, azaldu genuen, hor treneru bat zergatik joaten den. Orain Santurtzik, aurretik duan Getariaren treneruak hor, ubera deitzen diogun hausten du, aldeko korrente bat sortzen du, errazago joaten da horra. Zer dena luze honetan txukuna hor? Bai, bai, bai. Iru segundo rekuperatu dizkio, Kaikuri. Bigarren Ziabogan Kaiku eta Zierbenen artean 8 segundo ziren. Eta orain ere bai. Gero 11, hirugarrengoan da orain 8 berriz. Cabo eta Kaiku, krono berberan. Denbora badu Kaiku oraindik bukaerako lan honetan estutzeko, baina hor dago. Alegia, bigarren txandakoei etorrerako luzeak gehiago kostatzen zaie lehenbizikoi baino. Zergatik?
ura bera emana dagoen protagonako. Eta indarra hartuko du, Ah, ya bada ordu erdi bat, ya. Ordu erdi bat. Eta... Zenbateko margena dute, onenek, jaikurekin. Ogoita bostu bat segundo. Horten, minutu erditi, bera, esango? Minutu erdiaren buelta. Minutu erdiaren buelta. Minutu erdiaren buelta. Uno mejor que Cabo, campeones. Uno mejor que Cabo. Ah, noski, noski. Eta begira, Santurtzi hor begira. Lehen sortzira zen, 6 segundora. Aderki datorro. Bai, baina ez ditu harrapatuko. Lehen txandako apalenak ez ditu harrapatuko. Eta gaur zaplasteko hartuko du Santurtzik, eh? Hala, iritzen zen. Azken 300 metrotan sartu gara. Aipagarria, Efen Sánchezek gaur atxedena duela, eh? Ordezkoen postan utzi du Paura. O Paura txapasen. Sigue equipo, directo. Kaiku eta zirrenaren artean, amaika, amara amaika, getariare hor dabil, eh, burrukan. Eta ba, lehenbiziko kale horretatik lehen koste egintzaio, aresi eta orain zerari ere bai, Santurtzi. Kaiku Cabo baino bat bizkorrago, hause da helburua, garbi esan du, barne lineatik eman di informazioa kortak, eta hortan ari da orain. Berrogeita bi palada minutuko Kaikuko eskifaia garmaren agendutara. Bai, iru segundu bizkorra godator orain. Kaiku orain arteko denborarik onena markatuko duen ontzia da. Hor da bizkaitarra! Bai, Kaiku! Hogei eta emezortzi. Erne orain, Zirmena eta Getaria. Uste dut Getaria abiadura handiagoan datorrela. Getaria abiadura handiagoan. Pasa, pasa. Getaria bigarren, hirugarren Zirmena. Arrigarria, amaiera hori. Ondarroa eta Lekitiarraren aurretik. Eta hemen da Sotera. Bai, Santurtzi. Zailkapeneko zulora doa. Hogei eta berrogei. Beraz, Kaborentzat izango da. Beheko lehiari begira, gaur egun ederra. Kaboren atzetik kokatu direlako Getaria eta Zierbena. Gero Ondarroa, Lekitxara Ares eta Santurtzi. Kaiku Garaile, hogei emezortzi orain arteko bitxanda kontuan hartuta, Cabo, bigarren iragarkiak, eta ondoren ohorezko txandan, Urdaibai, Orio, Donostiarra eta Hondarribia, Getxoko, ikurrina dugu jokoa. Agur bero bat berriro guztioi, Getxotik bitxanda jokatu dira Getxoko ikurrinaren bila momentuz autagai sendoena, orain arte aritu diren sortzi ontzien artean, Kaiku da hogei amazazpi larogeita amabi, gero Cabo da Cruz, Getaria, Zierbena, Ondarroa, Lekitxarra, Ares eta Santurtzi. Usta ona Kaborentzat, zelkapen nagusiari begira, egun beltza, Santurtzirentzat, aurrera Sara Gandara. Baina eta praizekin nago hemen, gure elkarrez eta ontzi honetan, zorionak. Eskerrik asko. Zu kontatuko diguzu? Gogorra, estropada, nolakoa izan da? Nola bizi izan duzu barrutik? Bai, gogorra. Azken lehenengo eta hirugarren luzie baizien kontra luzeen bida arraunien, arraunketik galdu barik, eta gero aizi laguntzetxo apur bat, ez dago olatu ekartzeko bada, bai olatu harine dira. Orduen batez be ez eitzi egutze paladak, eta lanik eta batuen joati da trukoa, edo... Buelta eman da, zegoen uraia da, itxasgora zazpia gamabi gutxiagoan izan da, ez dakit sumatu duzuen lehen dabariziko txandarekiko aldaketa horiek. Ez dakit, guka igarriguna da, lehenengo txanda maitzu eta zek zen aizi gorantzain dauela. Gero ez dakitena da, ba, gure txandan gehiago egon badan, edo ez, ba, azkenin bolada dibe bai, orduen kontran boladak hartu ezkero, ba, ordeko zu galerie segunduetan. Kalearekin konforme? Bai, nik ez dakit. Harineko txandan bekabo joan da kale bardinetik eta estropada hona indeu, así que nire gesteko kejarik hortuko alderditxik. Bueno, zorionak eta eskerrik asko igotzarren. Eskerrik asko eta hau txanda irabaztie peio hori nahi txagu dedike aitxe izen da, eta zorionak eta animo peio. Zorionak. Zuri. Peio Olibaren txat, peio Olibaren eskentza, bai. Gaur zerrendetan etxegoen eta gube jarritu. Bueno, bueno, bueno. Badaz badari inguruan ibiliko dira, ez da? Edo lehorrera torriko dira. Bai.
Bueno, ez dakit. Ba, espadan igual lehenengo bilutzeak egin arte edo. Bueno, guazen eskifaiekin. Lehenen kaletik urdei bai, Portugez begira kontrankean. Eta patroi lanetan ereko Bilbao. Hori da, Portugez kontrankean. Ander Zabalak, Euskadiko txapelketan bezala bosgarren postan eutxe egin dio. Zerak eta Estriborra, Mikel, bastelenean horrelako erakustaldia eman zuen. Estriborra, Calleja, Iglesias, Medina, Kolunga, Martinez. Eta Gentza Zubiri, Estriborra espalda. Lehen kaletik beraz urdai bai. Bigarrenetik hori jo. Eta hemen albiste arrostegiren kokapena eta nora joan den Nando Rua. Hori da, ba, brankari lanetan, galiziarra Fernando Rua gaur aurrekalari lanetan eta gainerakoan, ba, ipatuko nuke, gehienak, botilak, ba, azkeneko aste hauetan arraun egiten ari diren tostetan hori otarra. Bueno, Donostiarra bestetik hirugarren kaletik arituko da, zelkapenan bigarren, Hondarribia baino bi puntu gutxiago, eta... Esan daiteke, Ababorreko hori oso gutxitan ikutzen duela, gehienez espaldan tarteka ordezkatzen du Valentziaga, baina Istriborren errepikatzen diren mugimendu batzu badira. Hori da, balegia Intxausti bigarrenean, Endika López laugarrenean, eta badirudi horre ikerrimazen kontua nolabait ere epaileak erabaki zuen eskeroztik, zela arrobikoa, ba, Alex García, hortxe Istriborre espaldan, jarraitzen duela. Bueno, eta Hondarribian ezponda aurrekalari lanetan, eta Ondikola Abaurretik espaldan, eta Redondo Istriborretik. Hori da, eta bestetik, horren erosek eutxe egiten dio, nola baitere, etxe beste, irugarren toz, justan, sekula ez du ibili, sekula zen duke, azkeneko orteguetan, beti laugarrengoan edo bosgarrengoan, eta manes aldai atera eskeroztik, bosgarrenera, mugimendu hori ez du mugitu. Posi dago, emaitzen. Bai. Bueno. Egoteko modua badu, argudio zehatzak eta sendoa baditu. Hondarribia zer, Baborrena filatua, pixka bat. Bandera txuria. Zierbena bezalaz, Piskatxo bat, Semaforoa, kenyukari gorri, bai berdea! Bentxe. Ekin diote ba. Azida horrezko txanda, getxoko hogeita laugaren ikurriña jokoa. Obetu beharreko ikurriña irabazteko, kaikuren kronoa, hogei amazazpi eta laro geita amabi. Aize olatua, Lehen esan diguna apraizek, Garbi, pala garbi atera behar dela hor. Arrastu gabe. Ea, Donostiararen branka aurretik. Minutu erdi bat jokatu eta gero. Aizea, bataz besteko datua. Lehen txandan 17,7 kilometro orduko. Bigarrengoan 15,6. Bi kilometro. Euskeri bat, ezango du baten batek. Ba ez, uretan ez da euskeri. Erabaki garria, baina aizeak egin duena. Pixkanaka, nabarmenez, baina behera egindu, eta korronteak gora. Indarra hartu du. Gora, indarra gora, bai, korrontea bai, behera baitoa. Korrontea behera, indarra. Alegia, itxaso alderan. Horren korrontea alde izango dute, daugute, aizeak kontra. Betu, horren txufada bat, hogeiti gora, hogeita batekoa. Mako, mako, reginda, Arkez Diaz. Kuxa alduzu zer egiten Arkez Diazek. Eskua askatu, arrauna, erlokua zer egiteko ikusteko, eta eskubiko eskuarekin, tabo zario, abitario. Segundu bat egin gara gara, segundu bat egin gara gara. Eta urdai bai, patatzea gatik, ez, atesak hori kontatzen dugu aurretik, eta segundu berean doaz, urdai bai eta hori jo. Ba, hauek kaiku baino, lau segundu bizkorra. Uste honek esan nahi duela, indar gehiago duela, esten eta indarra hartzen, nabarme. Urak sei ordu behar ditu, masa osoak. Igotzeko edo feisteko, baina sei ordu horietan korrontean indarra ez da izaten uniformea. Buelta eman ondoren kosta egiten zaio, eta gero, sei ordu horietatik, erdiko bi orduetan, mugitzen da masa osoaren erdia. Eta hor, eragina du koefizienteak. Segun zer atako tarea dugu, ba, hori izan daiteke gogorra o azkarragoa, edo ez. Eta hor, tira egiten du, tira. Bueno, urdai bai horrein di segunduko atzera penarekin ibili da, segundutxo batean dira dana. Maitza hutsak aztertu da, lehen biziko kaleko ikau, posta egitzen. Santurtziri eta Ares. Hala ere, esan daiteke, bai lehen txandan Ares, eta bigarren txandean Santurtzi,
bakoitza bere multzoko apalena. Bai, izan direla, zelkapenari begira, zelkapen nagusiari begira. Hirugarren minutura, Donostiarrak eusten dio buruari. Bai. Baina ez, unan ez zabala, ipatu duguna, bosgarren gora ekarrita, Goikoetxea hor, eta Azkarate, horren, eta hori hon, egina gauzko basa, Altxerri, igarna, Aldape, eta beste nobeda eta guan. Nando Rua, aurreka alari lan eta. Eben Donostiara. Leibar, ondo den urtudia, aurrean. Baborra dauka oso egon kortua, badiri Igor Makasaren. Urtudia, ez, Pastor. Pastor, barka. Aldamena, hori, Xabat Pastor. Igor Frantzez, Frantzaren zemea. Jon Agirre Zabala. Izarra. Gero posgarren gotoztan, horre, bueno, zarteka egiten du. Aldaketa Joseba Larra arte. Gaur, eta Joanes Valentzia gazte. Larra arte horre, goan dute San Jaime Garrison agumatean. Valentzia gara aurte dendua klubera, baina... Hor da, postoaren jabea da, nola baita esaten. Urdai bai trenirua galduta, bai. Buruarekiko. Urdai bai lehen kaletik, lau segunduko galerarekin hori. Hemen ondari bia! Zagartzazu eta urra berrua markatu. Donostiarraren kronotan da, Parea, biak pare. Ogoi ziago garako. Urdai gai lau galduta, Bai, desente. Bai, asko iristen dio. Hau minutu terdian lau segundo, horrelako talde batek galtzea. Bo, kronoa markatzea. Bai, bai, bai. Agurro eskarronarekin, Bost, 0 lau. Zaitu den demora. Ez ziago, hor alberdi. Ikusi begiratu, pintatu, baina arraunean jarraitu, azken momentuen arte. Eta paladari galdu ezio. Hori da. Gura ere bai, ea, Donostiarra, Hondarribia, Orio, Ordei bai. Post 0 bat Donostiarra, Hondarribiak ere bai, Orio post 0 iru, Kaiku gero post 0 lau, eta Urdei bai post 0 zein. Post garen tokira Bermeotarra. Eta orain poparian hasi eta segundutxo bat berdeen alde. Orain ikusgai ea Urdai bai, sartzen den. Aurreko lau segundutara dago, Ea zein den joera orain. Hori da. Hondarribiak segundutxo bat Donostiarari Orio bira. Bermeotarra Laura. Hau estropadak ari berri guztan. Kronoa markatzen ari da, Urdai bai. Estropada bikainak Ibon. Pozik izango ditu garrantzalea. Eta hori hori sartu eginda hor, aurreko hori hori ziagoa gustatu zait, Bai. Hortxe da hori jo. Ditu, Bermeok ere errekuperatu du segundutxo bat. Ez hori el final. Hemen olatua. Hemen olatua hori etxego hientzen. Bai, etxego hientzen. Etxate, etxate! Apraizek esan dugu, nahiz eta geuk hemen dugu zez. Olatua badela, olatua harina, itzobixera hori du. Donostiarrak orain hartu du bat. Goian kokatu da. Segun du bakar batera. Segi egin behar dugu. Segi egin behar dugu. Etorriko egin. Etorriko egin dugu. Hori hori jotaren batuia. Zer etxego egin. Donostiarra argi, Dagoeneko. Orain dena datoz... Kaikuren kronoak hobetzen, Kaiku saspira, bosgarren da, eta Urdai bai iru segundo. Iru segundotan ditugu, Oso zabali dago. Hor zikina, Begira, begira. Hor zambulu aldia. Bai. Hor zer da ez da geniz. Begira, begira, hor ea GPS-a orain. Ikustan, lezu ze zikina. Bai. Nik ez da zer den hori. Bai. Nabarmen, Nazia. Hor, Nazia, Nazia. Nahikoa izaten da, horrelako biru, zabulu aldi, abiadura galdu, eta hanka egiten dute, horkari. Berri zikina. Sigue acabando. Eta ez da ikiruditzen, hori ez da motorraren amekel, hor ez da motorari egiten dute. Abra, sortzen dira mugimenduak, korrotearenak, eta izarenak, itxasuarenak, eta... Epailaren zodiak horrek duena. Segi! Zikina etorri, bost segundu atzen, hori. Buka! Zer den, Aio, ma! Bat! Hone!
Hala ere, horrezko txandako lautarineroa kaikuren demora gobetzen. Bandera hemen dago. Hala dirudik. Aleko Bilbao. Gaur Bo Bizkaiaren txopan. Herriko patroiari eman dio aukera. Iker Zabala prestatzen. Atzera goibili da gaur Bermeo. Bai, horixe. Martínez ere, bosgarren tostan. Aurrek urteetan, bigarren, irugarren eta laugarren tostetan ikusi dugu. Aurten Zabalak aurreratu egin duz, rankaldean. Lare un metro gehiago, hemen datoz. Haue, badakite zer den. Estropada bat irabaztea urtengo Euskola Beligan. Hondarribiak hiru garaipen, Donostiarrak bi, Urdaibai bi, Gorillo bat. Banki balaola! Bideraren elastikoarekin. Amunarri! Hemen Donostiarra, Pasaden astean esan genuen. Garpadat iztirari gutxien egitzen azte gure izan zuela. Pasaden aztekoa, bagaur ari daba, berriro ere. Lider animatu dugu, eta berriro, gato hau gaur Estropada Kantabrian, Kamargon eta Pedeña. Izan da garaile, hogei egoita mesortzi hogeita bi, eta lare hogei egunen gehiago arkote. Etxeko trainerua, azken aurrekoa izan da. Zailkapen nagusia laro gehieta amalau puntu San Pedro, garkote bigarren, irugarren orain Pedroia. Gero San Juan eta Zarautz. Horri biagatu eta olatu hor. Gainera, torri zaio. Eta hemen errakupa berriz, Urdai bai, nabarmen. Donostiar aurretik. Epeseak ez du markatzen, orain bai, segundo bat. Treneru erdi bat, Bai. Jartetxoa bada. Kaikuk amar 0-0, orain bederatzi eta berrogeita zei. Bermeo horrena, nire ustez, joan eginda. Bermeo pixkan bat. Bueno, Hondarribik bederatzi eta berrogeita bederatzi lan erretan, Urdaibaik bederatzi eta berrogeita maika, Horiok bederatzi eta berrogeita malau. Kaikuk orain arteko azkarrenak amar 0-0-koa markatu du, Donostiarrak ontzi oso bat. Argi une honi, Hondarribiri, eta 6 segundu Urdaibai. Bai. Bikingos! Ea zer dion, Baul! Baul! Eta mas! Bai! Bai, basa bat! Ontzi bat, argi, Hau izaten da, unia. 6 aurrai bai! Biztea! 6! Eta amarreko askatzen, jendea hor. Amarreko askatzen. Bi! Iru! Beste bat. Bau! Bau! Hau izan dezake unia. Hau izan dezakeunea Donostia. Hondarribia eta Urdaibairen artean segundu bat bakarri dago, Josebak zer esan duen amunarrizek, bote erdi atzetik. Vamos para atzetik. Ia bote erdi denean. Ataque! Bestainarekin Donostiarra. Azte grande! Ba! Atea! Hop! Hop! Erritmoa. Zalde batak egiten! Hau batika! Abantaila ederra da Donostiarra bentza. Oita mazai palada, Aude juna! Ongi karri. Horrek usten da, aize olatuarekin, zezaitasun palak libratzen. Segin izai! Segin izai! Ke buena! Hori erorio, Donostiarrarekin amar segundura dagoeneko. Eta ala ere, kaiku baino zazpi bizkorra godoa, salsamendiren eskifaia. Nik uste dut aurten, bigarren txandatik, batera irabazteko. Naturaren laguntza behar da. Beste urtetan baina hundiago. Beste urtetan baina hundiago. Koska ikusten da, lau olearrak eta gainerakoen artean. Nire ustez beste urtetan baina hundiago. Takoari ikusita pentsaziteken zierren adegazela gai horiekin ibiltzeko, baina ez da, orain arte, eta ia jardunaldi asko joan dira, eta ez du lortu, bederatzi jardunaldi hau eta. Habek badoaz, bandera, entzun diot. Eta dagoeneko iru segundu atera dizki. Hondarribiari eta Urdaibairi, hirugarren luze honetako bi minutuan. Oraindik asko falta da, baina litekena da laizter Hondarribiaren helburua aldatzea. Eta esatea, puntu bakarra sartzen badigu, lidertzari eutxiko diogu. Ea, Urdaibai, gendetu behar dugu.
y vámonos en pierna. En dos, dos, pierna de los tíos. Ba- bandera gosea dago, eh. Ay, ay, ay. Josetu, gosea, se, seña, eh. Hor, hori lehiak horra, eta ez da rekatzen gitu, Mikel, irabazteaz. Talde Alberdi ere, bere aduen arrauketarekin, eh. Esan die patroiak, egin jaundi, gorputza gora, atakean, eh? Gora bizkar horiek. Horreko gari bia eta urdei behin artean, lau segundo. Eta lehen ere iruditu zait, lehen biziko kaletik. Lehen luzean hori gertatu da. Bai, baliza baino azkeneko zenbat, bi minutu erdian, gehiago konta zeiola, urdei behin. Bai. Irugarren da laguaren kaletik bat. Onjarri peleu! Guazen etxari! Guazen ikendi! Hortzak istututa, eman egurra, hor dira berdea, liderak dira. Claro, eta 8 puntu Donostiaren baino bi gehiago. Nos lleva solo un bote, eh. Esto es recuperable. Ara. Ahí va Irua. 2 segundo. Sarte, Gutillac. Señala esto. 36 para la tercera. Aprovecha ahora. Uda beta sagartza zuaketi. Me Orain berriro, Mikel, Urdaibai, orain, Donostiarrarekin eta Hondarribiarekin denbora asko galtzen orain. Lehen biziko luzean, gune honetan txe bezala. Hori, 15 segundu galduta doa, txandako azkena da, tala eta guztiz ere, kaitu baino txei bizkorra go. Yes, Manue, zabala, zabero eta azkarate. Donostiarra, Mikel, 5 segundorekin asko faltada, baina Ziabogan galtzen espadu, eraeran izango du. Zire! Mete la rueda! Momento importante! Zagara. Ez du! Ez da boia! Marrekoa. Hor bertan dira. Goita mazazpitarren. Urde behi, lehen gertatu dena, eh? Bai. Luzo horretan, galera hundia, 11 segundu. Amaika segundora joan da eta Ziabogan postera zen 6 segundu luze honetan Aitzekiari gabeko baliza Aitzekiari gabeko Ziaboga 0-6 Donostiara bai. Bat martxe biten da bezeak ontzi tardi hemen datoz Bermeotarra bizkorre gani hori eta hor da hori jo hemen 8 segundora Maniobra ostean, Donostiarrak ondare biari lau. Urdai behiri amaika. Atzeti datorre hori jo. Amazazpira. Bakaurko giroarekin eta Donostiarra erakusten ari den mailarekin aurten dena era dauka, Mikel. Bandera irabazteko. Bandera irabazteko, bai. Ikusi egin beharko da hor Hondarribiak eusten dion bigarren postuari. Horrela bada, puntu bakar batera kokatuko da Donostiarra. Hondarribiak eutxe egingo dio libertar. Estatu egin astropa da, eh? Bai. Postuak oso dificatuta. Largunto! Zigarte! Ez un bote, iru segunditu. Espaita gorde bat, batzairo, horrelako dut, eh? Hogeita mazaz bupala tardian, ondaren. Horre dondo, ezkorda. Antiko labeste aldean, eh? Azte laurrekan lagu eta zu horti ikusi duguna. Ondarriarrak estropada sendo, dira. Bueno, Donostiarra egun hobeagoa, baldintzak ongi aprobetxatuta. Hemen dira Makazagaren mutila. Saltale! Ba! Gainian! Saltarretako! Salta! Gaze kaldera! Golbe! Aibako resta! Todos! Horreite hemen sortzipa bat erdian, eh? Ahora! Agareko pixkanaka, gora, erritmoa ere. Salta! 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 Airean datoz horrek. Salta! Zide! Gozatzen ari dira. Zide! Ondarri bila zatzen da. Gainera tartea, boso ondukoa. Urdai behi amabira, ez da errekuperatzen ari. Ziabogatik ona. Galdu ez, baina errekuperatu ere ez. Hori hogeira, beti kaikuren erreferentzia hartuta, zein bizkorra.
Oan ez arraz! Ba! Ez ez Joseba, amun arrizek ikusten duen. Ba, Joseba! Ba! Sige! Ba! Ikusten duena eta esan ezin duena. Bai. Xarra baldak ez duzera izaten den. Horain, estribu horrek, ez da? Ez ikustea, ezin ikusi, de kontrario. Iru segundola jarri da, Bat, bai. Salto! Bai, baina bere kalean da ordea, Donostia, Donostiarra. Ba! Ba, Xabat! Eta bi minutu geratzen. Horain dik bosteun metro, bosteun da berrogin metro. Bai, bosta beta! Bosta beta! Bi minutu, Bai. Nagoeneko gainera arraulari badaki bi minutun esfortzua, eta indarrak kudeatzen. Oso ohituta dago jendea, esate bat, horreko metroan orduak eta orduak eta seriak eta seriak. Ez da hola! Salto! Salto! Etxe beste pira ere, beste aldera begira, lerdea dariola. Saltale! Saltale! Zide ondarri bia ere, horan txerritmoa. Berrogei paladan ondarri bia. Salto! Zima minuto! Eta Donostiarra orain bere kalearen defentsa ona eginez. Hiru segundu eder badituzte. Eta ura nazia daude, baina ez dago popare giro hori gora hori errekuperatzeko tira batean. Ez dirudi. Euskadiko txapelketan, aztelnean ikusi genuen bezala, edo zierbenan. Hori da. Ikusi genituen dotoreak, Oso ona. Hori bihar ikusiko dugu berriro. Bihar lekeitio izango gara, el correo bandera izango da jokoan, gizonezko entzat eta euskotren bandera emakume entzat. Bi segundora, Postera ere bili da. Luze honetan, banio gran postera. Luze honetan horreako da ondarri bia, baina ea ba, ea azken txamparreta. Vamos paladan, estio mango, estio nese mango. Donostiarra eusten. Bi segunduko altxorra du. Urdaibai amarostea. Uste testio lehamango. Donostiarra entzata bandera jaun Andreos. Donostiarra, Donostiarra, bai! 1951, bai Hondarribi. Bien artean segundo bat eta 77 eunen. Urdaibai dator orain hirugarren. Urdaibai hirugarren. Bai, Bermeo! Eta hori jo! Daikuk 20 eta 17koa. Hortxe! Bai, hori jo! Hortxe! Kaiku den aurretik, momentuz 21 eunen apalei esker. Eta hemen Donostiarren posa. Lidertzari eutxe egin dio Hondarribiak. Orain puntu bakar bat gaur 11 bildu ditu eta 89 izango ditu eta Donostiarrak 98. Urdaibai 93rekin gaur 10 bilduta eta horiok 87 laugarren postuan gaur 9 puntu eskuratuta gauzak ehunenekoen nolabait azterketa fin hori bukatu eta gero aldatzen ez badira. Estropada izugarria Donostiarrak, ba Donostiarrak hiru garaipen ditu jadanik. Hondarribia bezalaxe. Bai. Orain arte jardunaldi hauek aztertuta, 9 jardunaldi bi finenak hau ixe ditugu. Hondarribia liderra eta Donostiarra. Nik uste dut gakoa Mikel bere osotasunean estropada handia eginda. Hor hirugarren luzean bigarren ziabogatik aterata, hortxe ziabogona eman, tartea zabaldu. Hortxe egin duan, iru lau segundo hartu, aurretik ikusi, norbere burua, garaile sentitu, eta horrek ematen duen nola baitere bultzadarekin, ziztadarekin, eldu da Donostia. Gaur uste dut, iru txandatan, txanda garaileak hautsi duela estropada brankaz. Lehenengo txandan Kabok, Agero Kaikuk, bigarrengoan Kaikuk, eta orain Donostiarrak ere bai. Donostiarrak 19:11:30, Hondarribiak 19:43, hirugarren Urdaibai 20:07, azkenean 90 eunen Orioren alde Kaikurekin izan duen burruka horretan, laugarren Orio, bosgarren Kaiku, seigarren Kabo, arrantza ona hauentzat ere, zazpigarren Getaria, gero Zierbena 8. Zierbena, 2021 garailea izan zen, joan zen urtean hemen bandera eraman zuten. 9. Ondarroa, gero Lekitxara, Ares eta Santurtzi, dida batean zelkapen nagusia mesedes lankideok,
Larogeita emeretzi Hondarribiak, bat gutxiago Donostiarrak, Urdeibei larogeita amairurekin irugarren, Orion laugarren, gero Kaiku, Getaria, Zierbena, Kabo sortzigarren kokatu da hogeita amabostekin, pase egindu Santurtzi. Hogeita amairu Santurtziarre, Lekitxarrak hogeita amabi, Ondarroa playoffeko postuan hogeita amarrekin, Ares azkena hogeita sortzirekin, aurrera Zaragandara garailekin. Jose Leibar, zorionak. Ezkerrik asko. Has estropada, ezta? Gogorra, beste behin ere orezko txandako aurkari gogorrekin, ez? Bai, aurreko aste burua gazi gozua izan zen, gaziti gehiago gozoti bino, eta gaur, bueno, sensazioak berreskuratu ditugu, estropadan aurrealdi hartu dugu, eta leia estu batekin, Hondarribiakin, bukararaino heldu gea. Non uste duzu, egondala gakoa, behar bada, bigarren ziabogan hartu duzuela aurrea hor? Bai, Ba, nik uste dut igual, lehenengo ziabogan ondo atea gehala, ondo jodiogula lehenengo latuai, eta hor pixkat estropan proa harrapatu dugu, eta hor mina iten junga, ez? Hirugarren luziare bai hona izan da, eta laugarrena justo bino aurretik. Beste bandera bat, hirugarrena, puntutxo bat kenduta zailkapen nagusian, eta zuk ezagusuna, ez da, sentsazioak berreskuratuz. Bai, eta batez ere gozatzen, ez? Azkenian aurreko azte bukara ona izan zen, bueno, ez hain ona, egila da, pues, bandera batekin gehiago gozatzen dela, baina uste dut denetatik ikasten dela, eta pues, biharko prest, eta gaurkoakin, ba, animo gehiokin, ez? Estropada ere moa, ona? Hombre, ba, zesako izut, irabazita geho, eharra, ez? Ez, ba, bai, ezakit. Egila zangu, irugarren kaletik jungea, irugarren kaletikan, uste dut denak irazi dutela jaia, nesketan izan ezik, hori jok, eta guk ona alimazen aproitzatu indugu. Zorionak, gozatu, eta bihar arte. Ezkerrik asko, nire itan urtia dia, behai nahiko nion eskaini estropada hau, asko maite diotela, Bilabonako jendia bai, Jaiak diela, eta Loiolako jendia, eta Donostiar guztia bai. Zorionak, ezkerrik asko. Bale, zuei. Jose Leibar. Zorionak aitari? Bai. Bai, bai, olako paririk. Ez dakit, egun osoan jasoko ote zuen, Miguel? Zemeak egin dionik. Bai, Osaba Xavier, zendagile ere pozik izango da. Harentzat ere agur bero bat hemendik. Bueno, ba, begira gauza nola diren, eh? Patroien zelkapenean gaur, 12 puntu Feliz Duarteren zat. Eneko Bilok 11, Munarrizek 10, Goikoetxeak 9, Garmak 8. Orduzue jarraian zerrenda osoa. Goazen zelkapen nagusia ikustera, Ander Etxegoienek 81, Feliz Duartek 64. Beraz, hemen da, Etxegoien, eutxi egiten dio, eta, bueno, orain patroien zailkapen horretan irugarren tokian da Eitzagirre, Duarte sartu da hor, Getariako bi patroien artean, eta Amunarriz laugarren postuan 62. Hor gero 10 puntuko tartetxo bat badago, eta, bueno, Itxaso Zabaleko estropadak aipatu ditugu, eta Itxaso Zabaleko estropadekin jarraituz bihar, non izango gara, Lekeition Euskadiko txapelketa eder bat ikusi genuen hasiera hasteko, ea bihar Euskotren dal korreo banderetan ere hori berriz ikusteko moduan garen. Bueno, 16.3, haizea. Haizeak, alegia. Aurrezko txandan, bigarrengoa baino pixka bat gehiago, lehenengoa baino bat gutxiago. Eta korronte gehiago, nik uste dut gaur nabarmen baldintzarik bai. Txarrenak irugarren txandak izan dituela. Alaxe. Eta gero Leibarrek esan duena, askotan Euskola Beligako hiru txandak hirugarren kaletik irabazi dira. Bai. Bueno, ba, protagonistak hurbiltzen diren bitartean, goazen azken minutu hori ikustera, azken minutu bikain hori Donostiarrena. Donostiarrek estropada handi egin dute, Hondarribia estutzen bazetorren, baina eutxi egin dio Donostiarrak gaurko garaileak lehen postuari azken metrotan. Hemen dugu, alde batetik Donostiarren alegina, Hondarribia lan eta lan, baina Arkaiz Diazen mutilek bazekiten, hau gurea da, eutxiko diogu eta baita eutxi ere. Eta horta hori fibrazko alda, Mikel? Hala ematen da, ez da? Hala dirudi.
Gainean! Salta! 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 Zile! Zile! Diez últimas! Guatez! Bat! Oreki! Bat! Arriba! Bat! Ataque! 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 Uriadek! Zile! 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 Zile kima! Zile! Zile! Detalia, Bai. Detalia, Bukatu eta jakin ez zer egin. Patroiari begira zer. Bai. Ez direla profesionalak, ez dutela profesionala bezala irazten, baino nola bizi, Ikaragarria. Bere lanean kontzentratuta begiratu ere egin gabe, Ikaragarria azken luze hori, bikaina. Eibarrek berak ere galdetu egin dio, Patroiari eta. Iraun segin aldu. Bikaina. Donostiara gara jaun andreok. Hemen da Getxon. Donostiaren garaipen handi hau. Palmarezean goian dira Kaiku 8rekin, Oriok 7, Hondarribiak 5. Bueno, baina aizu pausua banaka eman ber dira. Eta Donostiarra ari da pausuak ematen, urtea joan eta urtea etorri. Azkar da bilela treneru hori, Hemen Hondarribia orain liderra da eta elastikoaren jabetza mantenduko du berriz ere Amunarrizek. Borja Rodrigo agurtzeko eta hortxe duzue. Gogoratu gaurko sailkapena. Hor da Joseba Amunarriz sailkapen nagusian lider. 89 puntu, Donostiarrak baino bat gehiago, 6 puntu Urdaibairi eta koska handiagoa hori 12. Honeko 12. Bai, 12. Honek ere asko balio du, irabazi ezin denean, bigarren, eta eutxi eta eutxi hor, eutxi hor. Maila, honetik gorako emanez. Eta bukatu, bukaren nola sartu zaion, Bueno, eta orain Donostiarrak hurbilduko dira. Getxoko 44. Ikurrina jasotzera. Jose Antonio Agirre, lehendakariaren omenez antolatutako estropada 9. jardunaldia bete da bekaldeko entzat 18 dira, beste entzat 20 denentzat, baina bekaldeko argitzeko erdia bukatu da eta erdia bukatuta Kabok atera du nolabait burua, hor 8. 35ekin 7 puntura du zuloak etxiera, beraz oraindik ez daude festa giroan hasteko moduan, baina haientzat astea oso ona izan da, Galiziako txapeldun izan dira astelenean, eta gaur 6. hemen Getxoko Ikurrinan, Santurtzi 33 punturekin, playoffa irura duela, Lekitxarra 32rekin, Ondarroako 30 28. Eta Donostiarrak hurbildu dira agintarien ontzira. Sentsazioa da azken asteburu horretan, aurreko asteburuan Ibaizabaleko uretan eta pixka bat kosta eta gaur irabazi eta gaur berriz ere bagaituk, ez? Keu pesatu guazieran, pasaren astean guztira hori kaldu egin zuela, garbitxe egin da, eta Leibarrek esan, ez direla zera egin, urduri jarri gabe, baina kosta egin zaila eta berriro, ala, bakarren batek zalantzari bazuen, nonden Donostia. Oso azkar dabil, aurten, aurre denboralditik, jetxiretatik. Eta azken urteetan, pausoa lotuz, goiko muturrean ara. Proiektu honi izango nuke mendea ziratik, zenbat kostaz zaio, Mikel, gauzatzea eta bar, azkenean. Indartzen ari da. Bai. Sendotzen. Bai hori zen. Proiektu honi, diot, ez makazagaren ari, Donostiarraren proiektuari. Bai. Zari denak orain. Kaba, eta bere ala, Ikurrina dotorea. Zikindu treneru arkaitz. Tragoska ere bai. Eta guazen Ikurriñaren bila. Hor da. Bakarre bate jodio tragoa. Bakarre bate jodio tragoa. Eman dio arkaiz diazi.
Sorionak Donostiarrei. Garaile gaur hemen getxoko uretan Arriluzera etorri eta Arriluzeko kai honetatik jarraitu ahal izan dute bertan bildutako sale askok, beste batzuk ondartzatik, baina garaipen hau ez dute astuko ez Donostiarrakoek. Berehala ikusiko ditugu arraunak altxatzen. Eta agur esan aurretik, ba, guk norabideak ere errepasatuko ditugu. Gaur izan dira, mugimentutxo batzuk. Bai, misterio handirik ez, gaur. Erabaki horrek ez dira izan. Ez. Laugarren kaletik pixka bat etorri dira. Bai. Zierbena eta Hondarribia etorri dira. Hirugarren kalearen bila. Ez da galdetu beharko du, ez dakit zeren zehatz mehatz. Eta gero egia esan. Arraunak, dio. Gaur joera, lehenbiziko kaletik eta geixiago kosta zaiela. Ea ba. Arraunak libratu eta Arkaiz Diaz patroiak agindu emandakoan. Arraun horiek gora. Haure, ongi egin behar da, eh? Ai. Estropa elegante bat egin da, gero. Bai, bai, bai. Reformak zainduz eta zabarkeriari gabe. Hori da, hori da! Zorionak Donostiarra! Garaile gaur! Abrako uretan getxoko ikurrina eraman dute. Emakumeetan garailea hori jo izan da. Estropada bikaina egin eta gero. Eta gogoratu, gizonezkoen zailkapen nagusian, puntu bakarra dagoela. Bien artean, liderra Hondarribia, bigarren Donostiarra. Eta egia zan... aitzakiari gabeko estropada izan da gaurkoa. Bueno, ibilbideak aztertu behar ditugu, patroiek hartutako norabideak, Ibon. Bai, bueno, aipatu dugu, hor misteri hori gabe, lehenbiziko hiru kaletatik, Hondarribiak ere, begira, bere kaleari eutsi die, lauek, etortzeko ere bai, pixka bat barrura urde bai, hori osu zen, Donostiara erabat zuzen, eta zera, misteri hori gabekoak aurre, gaurko zera hori. Iruitzen da, biarrez berreina izango dela, kanporantz, horra, Urdai baik zer egin duen, Orio ere bai, zuzen, Donostiarra ere bai, eta Hondarribia bere kalearen estribor aldetik. Eta orain bai, begira, Urdai bai, etorri da pixka bat, babor aldera. Zerbaiten bila. Orio ere bai, bai. Nik uste dut, korronteari iskin egiteko lehenbiziko bai. Bikaleak. Donostiarra bai, joera hori izan da, eta Hondarribiak nahi izan du bigarren kalea zera, sartu, baina ez dio utzi. Kalearen defentsa oso nahi egin baitu, Arkaitz Diazek. Eta hemen aitzeari buruzko datoak. Lehenbiziko txandakoa. Txanda, bai. Hor begira, lehenbiziko txandan. Bai, oita iruko eta bukaeran ere izan bukaeran, da. Bai. Bueno, igarren gorako erori eginda. Eta hemen irugarren txanda. Bueno. Bueno, tarte txikiak izan dira, txanda batetik bestera. Baina gora beratxo batzuk, bai. Ibon. Estropada elegantea gaurko honetan, gogorra, ona. Bai, bai, zalantzari gabe, Mikel, etortzerako bagenekin, bai, goltik, bai, betik, ze borroka dauten. Betik niri iruditu zaite, bueno, panorama argitzen ez dut esango, baina kabo pixka bat atera dela, espero genuen bezala muturra atera duela, eta horrik usten dena da, ba, lehen aipatu duzuen moduan, Santurtzi eta Arezen artean, une honetan, ba, bost puntu baino ez daudela. Gero, kaiku handi bat, kaiku hon bat ikusi dugu, Getaria ere bai, bere urte osoko mailan eta Zierbenan ikuste dut dagoeneko zantzu kezkagarriak ematen ari dela. Eta gero bestetik, goian zer esango dupa, berdintasune haundia eta Donostiarrak bigarren ziagogan. Lehenbiziko ziagogan ere bai, bueltaman, hanka egindu, estropada buru hartu eta iruditzen zaik gero, irugarren luzean, hor zabaldu duela tartea Hondarribiarekin eta martxe eginduela. Ederki, ba, hause da, gaurko egunak ekarri diguna, estropada bikaina hemen getxon, ea Sara Gandarak bere azken balorazio horretan, dida batean zer esaten digun. Hogei segundu zuretza, Sara. Mikel, gauza bakarra esango dut, estropada ere mugau asko gustatzen zait, badakizu zergatik, zaleak gertu-gertutik ikusteko aukera daukateleko, estropadas gozatzeko aukera daukatelako, eta hori beti da posgarria, sekulako bui atera dute, eta gaur arraunlariei ere esango diet, sekurako ikuskizuna eskaini digutela, txanda guztietan emozioa egon delako. Bihar Lekeition. Bihar Lekeition, ikuskizunaren milagoaz bihar Lekeitiora Ibon. Eta metro kolatuak bihar arte, Mikel. Ederki, eskerrik asko guztioi, gora traineru estropadak, eta ondo bizi.